Hemen daukazue zorrotaren esperimentua, zorrota bat alabearen kontra. Esan nizuen bezala 3 alabe, hor barruan da ona bat, hemen 2, beste 2 kanpoan. Eta hemen dauzkazue gainean ipinik beharreko pisuak zorrota egindako indarra orekatzeko hemen goian. Hor jarriko dituzue pisuak, ardatzetik sartuta. Beraz, hemen zorrota ateratzen danean, emarian egotu beharra izango dezue. Datu tekniko bezala badukazue irteerako diametroa, ure irtengo den irteera horren diametroa, eta beharko dezue emaria kalkulatzea jakiteko ze indar egiten duen ekuazio teorikoaren aplikazioan. Orduan, hor sartuko den ura hemendik aterako danez, depositoa daukazue, eta deposito horrek hemen neurgailu bat depositoaren urmailaren berri ematen diguna. Eta neurgailu horretan unidadea daude litrotan. Hau da, hemen daukagun maila honek, piezometro honek, adieraziko duen mailak litroak emango dizkigu zuzenean. Beraz, kronometro batekin neurtuko dezue volumen bat betetzeko behar den denbora eta hortik emaria atera. Hori da guztia, baina kontuan hartu, bomba poliki-poliki iriki behar dezuela hasieran, eta ikusi itxita dagoela. Itxita dagoela, kasu honetan irikita zegoen, itxi egin behar dezue, eta martxan botoiari eman eta martxan ipinitakoan poliki iriki ahari kolpea ebitatzeko. Ipinitakoan emaria, hasi esperimentua egiten, 3 perfilentzat, eta lortutako datu esperimentalak kalkulu teorikoarekin bat egiten duten ikusi beharko dezue.